posigator kontu kontari. Zazpi, iru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Nagiak botan, luzatuz gora. Mutxu eta mutxu eskeniz den hori, alai eta pozik goxatuz neroni, zatoz nirekin, irri batekin. Aurpegia friskatu, iea ongi horreztu, sano zenki. Goizetik, irri eta algarak main dire artetik, nagiak botan, luzatuz gora. Mutxu eta mutxu eskeniz den hori, alai eta pozik goxatuz neroni, zatoz nirekin, irri batekin. Aurpegia friskatu, iea ongi horreztu, sano zenki. Galduak. Gauza kutsako hor asko daude, adibidez, katarroak, arrauziak, baina bada gauza bat are eta kutsakorragoa. Izarren irribarrea. Izarrek irri egiten duenean, jendeak irri egiten du. Izarrek barre egiten duenean, jendeak barre egiten du. Eta izarrek irribarre egiten duenean, jendeak irribarre egiten du. Baina baziren munduan hiru pertsona bakarrik kutsatze honetatik ies egiten zutenak. Izeba Felixa, Miren eta Pruden. Izeba Felixa, Gazpilozuloko azpiko ordan bizi zen. Miren, izarren bizilaguna zen, eta Pruden eskolako atezaina. Izarrek irribarre egiten zuenean, naiz eta ondo begiratu, ez zuten inoiz irribarrik egiten. Egia san, ez zuten inoiz irribarrerik egiten, izar ikusi edo ez ikusi.
beste alderdiko puntan, Peio zegoen. Peio, izarrena nahitxo txikia da, jaio berria, kutxun kutxuna, bai. Peio, segituan kutsatzen zen. Izarrek, espoinekin keinu txiki bat egiterako, segituan barre zalgaraka zegoen. Baina goiz batean, gauza izugarri bat gertatu zen. Izar, bere irribarreri gabe esnatu zen, galdu egin zuen. Toki guztitatik bilatu zuen, lehen bizi ohe azpian. Eta netzegoen. Ondoren komunera joan zen, agian anotziko zuen txisa egiterakoan, baina ez. Badazpada berriz ere maindiren artea begiratu zuen, galtzetako, pijamaren galtzetako poltsikoan, han ere ez. Zukaldean utziko ote nuen, atzo gauean, galdetzen zion bere buruari, baina han ere etzegoen, etzen inondik ere, bere irribarrea azaltzen. Orduan izar, kalera irten zen, bere irribarrearen bila. Minenekin gurutzatu zen, eta pruduen ere agurtu zuen, baina argi zegoen haiek etzutela izarren irribarrerik. Orduan, aurrera jarraitu zuen, eta aurrera jarraitu zuen, eta bapatean, irribarrez ari zen, txakur bat ikusi zuen, eta txakurraren atzetik segika hasi zen. Txakurrak hiru zuhaitz gurutzatu eta farola batera iritsi zenean antxe geratu zen geldirik. Eta korrika batean izar bere atzetik joan zen. Baina farolara iritsi zenean beste neska bat ikusi zuen. Antxe, farolan bizkarra jarrita zuelarik irrifar haundi batekin. Argazki bat begiratzen ari zen. Eta argazkia polita zirudien. Polita diot irribarrea oso ondia zuelako. Orduan izar, iriste hartzegoelarik, neska oinez hasi eta kafetegi batean sartu zen. Kontxo de montre. Baina justu momentu horretan, kafetegitik, bere mugikorrarekin hitz egiten ari zen, gizon bat atera zen. Ez dakit zeinekin ari zen izketan, baina poz-pozik zijoan eta barrez algaraka. Orduan izar, gizon horren atzetik segika hasi zen. Gizon hura, hiru semaforo gurutzatu ondoren, denda batean sartu zen, ara! Baina, momentu horretan txe, dendatik aitona bat atera zen. Eta aitonak, hanka bat, kalean jartzerako txistuka hasi zen kantari. Izar bere atzetik segika hasi zen orduan. Gure aitona Maitea txistuka zijolarik parkera iritsi eta parkeko banku batean eseri zen eguzkiaren goxotasunez eta antxe esertzera zijoala bankuan aurretik eserita zegoen amona bat bankutik jaiki eta oinez hasi zen. Amonak espainetan irrifar goxo-goxoa zuen. Orduan izar, amonaren atzetik segika hasi zen. Baina bapatean, amona geldi-geldirik geratu zen. Zuhaitz baten pare-parean. Zulo haundi bat zuen, zuhaitz baten pare-parean. Eta bapatean, amona pixka bat makurtu, bultzada hartu, eta arxip! Zuloaren barrura salto egin, eta zuhaitzaren barrura sartu zen. Izar, momentu batez, kanpoan geratu zen. Hortxe, zai, zer egingo dut? Nik ere salto egingo dut? Edo, ez, hobeto hemen geratuko naiz. Hortxe zebilen bere pentsamendutan. Eta azkenean, ezin zuen gehiago eta ezin zuen jakin minez,
Zegoen eta azkenean izarrek ere bultzada hartu eta zulotik barrura, salto egin eta zuaitzaren barrura sartu zen. Azkenean, etorri zara, esan zion amonak, uste nuen ez zinela etorriko. Ara, izar, harriturik zegoen. Eta honela esan zion amonak, ongi etorri, irribarre galduen biltegira. Eta hala zen, irribarre pila bat zeuden milaka eta milaka, irribarre zeuden denak txukun-txukun antolatuta. Irribarre handiak zeuden, txikiak, lodiak, edo finak, baziren irribarre zaratatxuak, eta isiak ere. Mota guztietako irribarreak zeuden, eta antxea zizen begira eta begira, izan, hau, eta hori, eta hori, ea, hau. Baina ez zuen bere irribarrea aurkitzen, baina bat batean, ara! Irribarre hau, nik ezagutzen dut, bai, ezagutzen dut, eta hala zen. Bere biboteko hileengatik, ezagutu zuen, Prudenen irribarrea zen, ara, baina beno. Bila eta bila jarraitu zuen, antxe denak banan-banan begiratzen. Denbora bat zeraman eta ez zuen bere irribarrea aurkitzen. Eta halako batean beste irribarre ezagun bat aurkitu zuen. Ara, irribarrea Mirenena da, bai. Badakit Mirenena dela, marrobizko txikleen kolorea dutelako. Eta hau, ara, irribarre hau, Izeba Felixarena da. Ala zela ezagutu zuen usainarengatik, bai, ospitaletako usaina zuen oraindik. Izeba Felixak bere senarra galdu zuen ospitalean gaixorik hili egintzen eta esaten dute, han galdu zuela bere irribarrea. Hala omen zen. Baina beno, izarrek bere irribarrea bilatu nahi zuen. Eta bila eta bila eta bila eta bila baina ez zuen aurkitzen. Zer, ez duzu aurkitzen, galdetu zion amonak. Ez, hauek dira denak, galdetu zion izarrek. Bai, bila jarraitu beharko duzu. Izar, kalerako bidean zijoala, gauza batekin gogoratu zen. Eta buelta eman eta galdetu zion amonari. Aizu amona, eraman alditzaket hiru irribarre hemendik? Bai, erantzun zion amonak, baina pertsonak ezagutzen badituzu bakarrik. Irribarre horien jabeak ezagutzen badituzu bakarrik. Bai, eta irribarre horiek hartu eta txukun-txukun gordeta zuaitzetik joan egintzen. Orduan izarrek parke guztia gurutzatu zuen, hiru semaforo alde batera utzi, kafetegi aurretik pasa eta farola atzean utzi zuen ere. Hiru zuaitzak korrika pasa zituen alde batetik bestera, eta azkenean bere etxeko atarira iritsi zen. Baina etxean sartu aurretik Pruden ikusi zuen, Pruden! Eta Prudeni irribarrea airean bota zion. Etxeko atarian sartu eta eskaileratan gora zijoala, Mirenekin gurutzatu zen. Eta Mireni ere irribarra hartu eta airean bota zion. Etxean sartu zenean, ara, bisita sorpresa! Izeba Felixa etorri zen, Peio txikia ezagutzera. Haze sorpresa, baina Izeba Felixa arraro zegoen? Zerbait arraroa dauka
aurpegian, ezta? Zer gertatzen zaio? Eta bai, Izeba Felixak izarri begiratu zionean. Ara, ze, oso desberdina zaude, Izeba, esan zion Izarrek. Bai, egia esan, Peioren zehazkan, Maindireen artean, Irribarre txikia aurkitu dut eta inorrena etzelakoan, ba nik neuk jantzi dut. Norbaitek utziko zuen hor, Peiok gauean lasai eta pozik lo egiteko. Pixka bat txikia geratzen zait baina, ez edukitzea baina hobe da, ez da? Ez duzu uste? Izar, bere Izeba hain pozik ikusita, etzion ezer esan, etzen ausartzen esatera ba, berak bai aurkitu zuela amonaren biltegian bere Irribarra, eta jantzita zeraman irribar txiki hori berea zela Izarrena, baina Izeba Felixa hain zegoen pozik, hain irribartxu zegoen, etzela ausartu ezer esatera, eta Izeba Felixaren aurreko Irribarrea Izarrek berak jarri zuen soinean. Gazpio zuloko herria, Izeba Felixaren herria, munduko herririk irribartxuena izendatu dute. Bai, Izeba Felixak irri egiten duenean, jendeak irri egiten du. Izeba Felixak barre egiten duenean, jendeak barre egiten du. Eta Izeba Felixak irribarre egiten duenean, jendeak irribarre egiten du. Erreza da, ez da? Olentzero Goyon. Askotan entzun ditugu Olentzeroren historioak. Eta hauek entzuteaz, ez gara inoiz aspertuko. Hala ere, badira Olentzeroren gertaera batzuk oraindik ezagutzen ez genituenak. Sartu nintzen, oso, eta lo hartu nuen. Ezin duzu eskutatu, aurkituko zaitu hemen. Olentzero eta Miru oso lagun onak dira. Bien arteko kontutxoak entzunez, eta kantu alaiekin primeran pasatzeko aukera izango duzu. Ikusi eta ikasi! Zer dator orain? Hori da, borobila! Zein koloretakoa da borobila? Bai horixe, horia. Non dago borobila? Zorionak, bai eguzkian dago. Eta orain, non dago orain borobila? Noski, baloian. Kaixo, borobil. Agur, borobil. Zer dator orain? Irukia.
uretakoa da irukia. Bai, berdea da. Non dago irukia? Noski, trikuaren urtebetetze kapelan. Eta orain? Non dago orain irukia? Zorionak, arrainaren isatxan, bai horixe! Kaixo, iruki! Agur, iruki! Zer dator orain? Bai horixe, laukia! Zein koloretakoa da laukia? Bai, arroxa da! Non dago laukia? Pareteko laukia, noski baiet! Eta orain? Non dago orain laukia? Zorionak asmatu duzu! Trenaren leioan dago! Kaixo, lauki! Agur, lauki! Bazenekien eserita ere dantzatu daitekeela? Miruren ikuskizun berrian, familian eta lagunen artean gozatzeko aukera izango dugu. Txikitrenean sartu eta bidai luze bat egingo dugu. Leku berriak ezagutuko ditugula. Musika izango da ikuskizunaren oinarri. Historio eta pasarte divertigarriekin uztartu. Mirurekin kantatuz eta berarekin parte hartuz oso emanaldi divertigarriaz gozatzeko aukera izango dugu. Giro goxo eta atsegina sortuz. Notaz nota, doinuz doinu, don't worry. Be happy. Miruren ikuskizun berria. Badakizu eserita ere dantzatu daitekeela. Kontratazioa zabalik, irubebikoitza@emendamiru.com. Zapillota goxoak horregaitikan garbituko ditut hortzak goizero eguerdi eta gauero ezaztu ondo garbitu edalontzian urpiska bat eskuian pasta
eta goxoak. Horregaitikan garbituko ditut hortzak. Goizero, eguerdi eta gauero, ezaztu, ondo garbitu. Edalontzian urpiska bat, eskuian pasta. Gira, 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 gira